maite, esponitu bat ez dugu. Ba, maite, ez zuen txikizken horretik. Bona, ba, iritsi da eguna, ez? Bai, bai, bai. Eta, bueno, honen funtzioa, ba, egin bat hori da, erriko, semea labak, bueno, maia betala iritsia alitzatea. Maite grabatu familia hundi horretatik ez, artista zela edo, bueno... Bada, ez da oso, bada, ez da artista oso. Eta, bueno, hemen, azkasi bertan guztiak, urretxuko familia signifikatua, da, nola baita, nintzen, arro egoteko okazio dekazutela. Eskerrik asko dana, itortzea gara. Uste, jopen.